Ja. Bueno, teknika hau kromatografia ditzen da, eta ikusiko dugu haustuen pigmentua koloretan banatzen direla paperaren goipaldean, eta hau gertatzen da zeren pigmentuak paperan igotzen dira azkarrago edo mantsoago disoluzio kapazitatearen arabera, eta orduan kolore ezberdinekin ikusten dira. Bueno, berezko kolorekin. Eta, indikan ez da oso ikusten, baina 10 minututan hobeto egon. No se ve nada. Bueno, eta... kolore berdea lortu dugu alkohola eta adelfako hostoak nahazten, matzakatzen.